Kaixo familia, konturatuko zineten egun hauetan Arantza Newsek utz egin dizuela. Arazo tekniko batzuk izan ditugu eta ezinezkoa izan zaigu eguneroko zitari erantzutea. Baina gaurkoan Arantza News berezi batekin gatoz. Aurreko egunetako irudia jaso, aurreko egunetatik montatuta eduki ditugun irudiak ikusi eta Arantza News berezia hemen hasten da. Zuekin Arantza News berezia. Beste egunean, gazteak dibertitzeko aukera paregabea izan zuten. Urarekin jolasteko aukera. Ez dakizuen zema gustatzen jaken bustitzea, eta are gehiago hemen egiten duen beroakin. Ikusi irudiak. Lotura zuzen egitera goaz momentu honetan Arantzako plazakin. Arratzaldo Maialen, ze moduz? Kaixo koldo, bai, hemen gaude ondo, traineroan jolasakin hasi berri gaude. Bai, eta ze moduz? Bueno, orain ikusiko dugu eatzela mustitzen dire gazteak. Ikusten dute eguzkia dagoela, ezta? Bai, eguraldi hona. Bero egiten du, ezta? Bai, eguraldi bikatzen. Freskatu beharko gara, ordua Maialen? Bai, bueno. Bihar piztinara, ze? Bihar, eguraldi hona egiten badu, bai, piztinara jo. Oso ondo, oso ondo. Ze gertatu da, Maialen? Ze gertatu da? Gaur Arantzan, bizita berezi bat izango dugu. Goze taldeko Inez eta Osonon hemen izango ditugu gaztei abesti batzuk abestu eta nola ez, insinuazioari eta apur bat sexuari ere leku egiten. Gu ere akordean jarriko gara. Beraiekin dago Izaro eta entrevistatxo bat egingo di orain. Izaro, aurrera, entzuten didazu? Gabon Arantza Newsetik. Hemen gaude Arantzako aterpean gazte onaldietan eta gaurkoan gozeren bizita izateko aukera daukagu. Ontze galdera batzuk egingo dizkiet. Zer modu zikitu zarete olako kontzertu berezi baten aurrean edo, ez? Bai nahiko berezia da, egia esan gaur ez da egongo Arantzan goze. Etorri gara Gose Mari eta Mari Gose, Gose Mari. Gose ez da talde akustiko bat, Gose talde elektroniko bada, eta gaur etorri gara gitarra eta triki hutsarekin. Orduan, Goserentzat gaur egingo duguna, ez dakit, ez nebetzearentzat erromeria bat egitea bezala litzake, ez gutxi gora bera. Oso ondo. Eta zer uste duzue 16 urteko gaztei olako kontzertu bat zuzenean ikustea aporta diezakeela? Bueno, ez da hitz, hombre, 16 urtekin egitxe aukeria ikusteko bi musikari edo, bueno, bi talde holan erdi famatu baten bi partaide holan zuzenien ikustia, berezia eta igual izen lehik baten batei hor, zehozer piztia barruan edo ikustia, igual hain urbiletik ikustia zelan funtzionetan dauen talde batek edo ze. Igual beretzako posgarri xe da, nire udaleku batzutan bere egunien niko etxarte etorri izan bere akustikakin eta jo enzauen berak eta egize zen esperientzia politxe izan zen. Eta ikusi zelan amaitu dauen, hasi igual gaur ikusten gaituen gaztetxoren batek ez dago gisa inoiz ikusi gureko. Horren erantzule ez barekin gogu, Oso ondo, orduan pozgarria bai bereientzat eta bai gure gazteentzat. Gabon! Eta bukatzeko lotura bat egingo dugu orain, Arantzako aterpe tabernakin. Momentu honetan bertan Goseren kontzertua burutzen ari da. Ia, Izaro eta Maialen entzuten didazue, ze moduz doa kontzertua? Bai, garri eta garbi entzuten zaitugu, kondo. Ze moduz doa kontzertua? Ikaragarria da, kristona. Zela emozioa. Betaplagun goze zuzenean eta jende guztiak emozionatuta, gazte guztiak emozionatuta ikastorakoa. Ikusten dut eszenatoki zer aldatu duzuela, zergatik hori? Taberna erabili dugu gaurkoan. Zareak aterpetxean egotzen, baina gaur arazo batzun bera eta gira esan guarra izan da aukeraketa. Talde elektronikotzat dagoen baien burua eta karo nola ez, mikro bat behar dute amplirako, trilirako eta eszenatoki altoa izan dugu gaurkoan. Beraz, asmatu dugu ezta, Gosera baten. Guztiz, bai. Totala. Zuzenekoarekin utzeko duzu. Mi esker, gozatu. Bale, berdin, honegin. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen osaria, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen osaria, baina asmoa argia.
Hemen lotura zuzena Arantza Newsen goizean gertatu diren gauza pare bat azaltzeko. Etzipena gure buruak hartzen ari da, jada guztez etzituta dago. Gazteak gu bazilatzen ari dira goitik bera, baina ez dute lortu. Gaur goizean bronka botatzen ari ginela, de repente reakzio bat egon da. Cabrones! Cabrones! Ez eta asmatu nok, deitu 906-22-44 telefonera, eta ea asmaten duzen nor izan den. Goini izan alda, Maialen izan alda, Izar izan alda, Ziorte izan alda, Kolde izan alda, deitu. Eta asmatzen duenarentzat, aterpen afari bat. Gero arte. Piztinara joan ginen. Egun osoa igantzeko piztinan pasatu genuen. Ez dakizue zenbat aguadia, zenbat zanga inkreiblea izan da. Hemen dituzue irudi batzuk. Agurtu? Agurtu? Hemen berriro ere, Arantzati zuzenean, jadanik badaukagu irabazlea, erantzunen 180ak asmatu du, hola zan, Ziorte izan da, KABRONES! Oiokatu duena, eta Arantzakoarentzat, ze kasualidadea, da gaurko Arantzako aterpeko afaria. Zorionak! Zorionak Arantza! Orain, irudi berezi batzuk ikusiko dituzue. Horrela, zuen seme-alabak norekin dauzen ezagutzeko aukera hobea izango duzue. Hon hemen, inoiz erakutsi ahalko ez liratekeen irudi batzuk. Zapatilaz. Eta okurritu de. Gratzen? Ezagutu nahi alduzue Arantzako estolderia, non egosten diren kontu guztiak. Hemen duzue ezitzaion logela. Gero bronka gaztei botatzen diegu, guztia botata daukatelako, baina gu okerragoak gara. Norbaitik ikusiko balu hau, desde luego, ene bada. Espero dut gurasoak ez kezkatzea irudi hauek ikusita. Ze gero errealitatean oso pertsona txintxoak eta responsableak gara. Benetan diogu. Ja, motelduta dan egiten naiz, zera kojonatzen ari naiz, zelako desordena dekogun hemen. Begiratu zelako aurpegia oka Maialenek ere. Maialen, ez aitez izkuta hau. Erakutzia aurpegia, Maialen. Maialen, behitu, klineza lurretik. Zertan ibilizara, Maialen. Oh, que paso! Eta hemen amaiten da, konexio hau. Gero arte, agur! Hau izango dela, aurtengo azken Arantza Newsa. Harrituta gaude edukidugun harrerarekin eta benetan pozik. Uste dugu, eman dugun pausu honek, balio izatea zuei, jakiteko ze ondo pasatzen duten gazteek udalekutan, barkatu, udalekoak ez egonalditan, segurak ez dira udalekoak, edo ala diote behintzat. Eta baita ere, mundu osora Arantza ze politadan erakusteko. Gu, desde luego, oso harro gaude egin dugun lanarekin. 3 aste izan dira, oso aste bereziak, oso ondo pasatu dugu, barre egin dugu, negar egin dugu, elkar gorrotatu gara ere momentu batzutan, baina beti geratuko zaizkigu aurtengo irudiak gure begininietan. Eta hemen esaten dugun bezala, Arantzatik mundura. Aio!